Guai inen du eskualeriko bizkotxa. Hoi da, Gato Bask. Gato Bask egiten dena. Errezeta haniz jendek maiteute eta egiten die gure etxeat. Txena egiten duzuzuk? Jastatzeat edo egosteat. Ondo? Egin denak, eta guai depresentatuko du. Bertan jan, eta baita ere erosi, eta etxera opari eraman. Hola. Iteute, etxean jastazteko jendei, usteko guai bugasuei edo haugei. Izan geha inoan, eta hoan damakigu, bizkotxa, euskal bizkotxa, etxera. Etxera, jastatzeko. Kompleto. Osagaiak hauek dira? Bai. Gurina, irina, azukria, altxagarria, bi arrautz, azukria baininekin aromatizatuta, gatza pitin bat, rona, rikar, eta hemen krema. Preslanerako. Bon. Ni laguntzeko ere bai. Bai? Bai. Ederki. Bezemeintu hemen gauzak irina. Hori da. Hemen egingo dugu maza, bola hori da. Hala. Volkana bezala esaten dana, ezta? Azukria. Altxagarria. Altxagarria. Legamia. Hemen azukre bani egin. Vainillarekin. Gatza pitzin bat. Eta gero... Gurina. Gurina. Vale. Hau, enpomada bezala nahi zu biguntzia, nik egingo dizut? Bai, pasaba zuiten alduzu pomada. Tenedoriekin, eskumuturrekin, bihatzakin? Ba, behatzekin. Behatzekin, oso ondo, bai. Horentxen, lagunduko. Eta gero ekarri dituzu hor, likoria, rona eta rikar. Hala. Hori da. Hori da errezeta, tene amatxik beti iten zuen, eta beti bere joma eta rikarra pixkat emaiten zuen, barnean emaiteko aroma gehiago emaiteko bizkotxai. Rikarra guk aperitibo bezala, frantzesak etortzen dianean jatetxea, asko hartzen dute. Azken urteoetan igual gutxitu inda. Bai. Dipetzatzea gutxitu dela, etortzen dianean, gure harrira, obez, eta ohiturako aperitiboak hartzen dituztelako. Bai. Ez dakit igual, getaire etorri, eta igual adibidez, txakolina baren bat, txakolina. Baina beti eduki behar dugu rikar aperitiboa botella. Beti behar da txiki, pixkat. Pixkat. Hartzen da izotzakin. Izotzaikin, ura pixkat, freskoa, udan, aski ona izaiten da, gero jendek nahi dute behar ba alkoholeare guti xau izan, eta hortako behar ba gehiago dute txakulin edo arno pixkat. Hoi ale freskatzeko edo egarri dielaik, freskoa. Fresko sartzeko. Ezartzeko edateute. Bai, zerbitzen da hori izotzakin, geho pixkat bota, eta geho ura behar nahi du naina. Hala. Eta ura egiten da behar dela 10 aldiz ura eman. Hori da. Ontsa freskatzeko. Bai. Oso, Hola, xen. Hau batzutan baita ere sartzen da mikroonda zen, pixkat, ikutu bat eman, eta arraso baita ere, baina ondo. Ze ondo, zigea, platera oso ezaguna da guretzako, bizkotxa ditzen duzuna guk. Bai, iparraldea juten gehan bakoitzian, nik uste dut aukera dakaula bai porratzeko, erosteko eta etxea eramateko. Bai, hori da. Zatika botatzeko, osua, bai, horrela, txikta. Enpomada da itzen da horrela, ez da? Bai, pomada. Horrela. Gero usten alda pixkat, barnean, hola platera hemen du buga. Goxatzeko geho? Gero urina emaiten da plateran, hemen du. Bale, oso ondo. Hola, eta gero ez barnean hartzeko. Bale, bitartian eskuak zikina ditut eta hau aprobetxatuko dut indautzitzeko. Bala. Oso ondo. Bala. Etxeko hizkuntza euskera izan da. Beti aitatxi eta amatxikin, bugasuekin beti eskuaraz, aitzen ginen. Gero, laniat joaiteko bertze eremuetat, eta gero beti edo frantsesa edo bertze lengoiat beti, eta gero eskuara maluzki pixkat ahanzten da. Azten da, eskera inbar da. Berritzen du da, ale.
Ez da galdu behar euskera. Ez. Guk ez barin badu hitz egiten. Gure adinean ez bali madu egiten, guai. Behar da izan eskora, aurreri eta ikasi. Erakutsi eta... Ni hainoan sortua izan. Sortua, Bai. sortua. Gero ikasketak kanpuan. Bai. Gero hainoan eoniz 10 urte arte. 10 urte arte. Eta gero ene burrasoe bazuten kamo, bertze hiri handi xaua. Bazuten mahasin bat, eta gero harrat joaniz, eta handik eskolat ikasteko kusina. Zertuten, mazin? Zertuten han? Mahasina, guai, produktuak izaiteko leguma. Bale, hori da. Piskat kremeria. Kremeria, hori gurazuak aurre egiten zuten lana. Bai, hori egiten zuten lana. Ikasketak, biarritzen egin, eta gero ikastea Parisea. Bai, ara joan nintzen, 5 urte. Bost urte Parisen, ze ondo, lanean eta... Lanean, eta etxetan ikasteko, ikusteko nola... Jatetxe desberdinetan. Desberdinetan nola lana xefa handiek eta iten zuten lana ikasteko, behatzen, hori denak ikasten... Guaire jendeak gazteak joiten di, hiri handietat. Guai, sukaldia ez da berdin, zenta jiten di eta hemen eskualegian izaiten di xefa handiak izaiten di. Lehen hauetzen. Guti. Hemen bazien bizpairu eta geho frantziako aldean ipagalden bazien egoalden bizpairu, ipagalden bizpairu. Guan asko. Tole. Guan asko. Hola. Prest daukagu. Hau prest da. Bai. Guai behar du eta bi alde inen du. Bai, bi zatitan. Hala. Batxo tipi xau. Txikillo eta bestea ondillo. Bestea ondi xaua. Bai. Irina pixkat hartu. Irina. Hemen. Hemen duzu. Hau nabalen bezu erabili, hemen txengainean. Hemen du hemen. Hau. Itzuli. Goxo. Behar baki xau. Ze tekstura hona dakan. Da? Oso horrexa itxen iteko animatu, Erresa da itxen iteko, Hori da. Behian, base bezala. Horrezko muturakin, pixkat altza, aldamenetatik kan. Eman nola. Hori da. Euskal pastela. Eta frantzesez gato bazk. Gato bazk. Baina, euskal bizkotxa. Hala, guai Hemen krema. dugu krema bat. Bai, krema. Batzutan hau da krema bat zoli garbila esango ginuke. Arrautza eta esniakin eginda. Aukerak badaude gero, mermelada gehitzeko, eta hola ez? Zabore desberdinak emateko aukera bat. Iten alda. Guk gaurko honetan garbi. Guai, guk krema ikin ninen du. Bai. Eta bertzenaz, iten alda, konfitura. Konfiturakin nahastu da torrela. Guk gaurko honetan garbi, gero beste errezeta batean erabiliko deulako konfiturakin. Hori da. Hola. Arrautzak, esniakin eta azukre pixkatekin egindako krema bada. Krema pastelera deitzen dana, krema inglesa, eta holaxen. Emaiten da, irina, agoltzia, irina, esnia eta azukria. Azukria. Kanela pixkat perfumatzeko ez garbi? Ne amatxe beti, kremai beti emaiten zuen joma pixkat. Rona. Joma ikin beti hola egiten zen, etxu nahi zuera nahaztekatu gauzak edo kanela edo vanila guti. Bat aukeratu, eta kasuntan rona. Hala. Hori da. Gero izaiten die bertze errezetake, bakotxak... Hori da, orduan ikusten zu hemen jarri dugula krema, altzadeu aldamenetatik horrela bere pasta, gero ondo itxitzeko. Eta gero, emaiten da, irina pixkat, paper, hartu papera... Bai, plastikoa. Plastikoa. Hori da, bai. Bertzenaz, sobera... Irina gehiagi hartzen du, eta plastikoak ondo? Pasta agunt, ikusten da, hausten da. Bai. Eta, hola plastika ikinan, teknikat izaiten da, iteko. Hoi eman, hola, pasta gaineko... Gaineko kapa jartzeko, beruza. Kapa, meiteko. Hala.
Hora, egonda egiten da. Ze ondo? Eta hoi, tak. Hortxen, Hartakan bai gainean peatu ez dala peatzen, plastikoan buelta eman, Eta geho mainean emaiten bani bada, ez bani bada plastikaik hartzeko... Garbitzeko ondo, guantxera betu bat. Hau labian sartu baino lehen utillo geho ematen zaio tenedoriakin horrela, aizia, ez? Emaiten da agoltze pixkat. Arrautze pixkat, bale. Ze ondo, hemen razilloa bientzako. Hau Bai. bientzako izango litzake. Batentzako asko, bientzako ondo. Bien, ontsa. Bientzako. Bai. Ontsa. Jateko, eguarditan pixkat, eta gero atxaldeko pixkat, Bai. Genditzen da. Hori da. Rotxa, hau. Zera xe. Hori da. Gainetikan, gero labetikan erten zian kolore harra eukitzeko, Bai. aukera, hori da. Ze ondo posteriakin hasi gea, gozo gauzakin, eta gero baditugu beste errezeta batzuk. Labian sartzeko prest. Labian emaiteko prest. Vale. Hemen, atzen garbitu hori da. Hemen dugu iturria, eta orain honekin goaz labera. Labia prest, bero-bero eginda. Prest egongo da, gu itzein da itzein, eta hau egongo da freskoa izoragarri. Ontsa. Untza. Untza. Ontsa. Untza. Ikasten gu. Ba, nike. Zenda, bero-berua dago, Hala. eta horrela. Oso ondo, orain, berua dagoela, egingo dugu platerian ipini. Platerian eman. Eta hoi, behar du, egin atximainu plata tipi bat. Bai. Kontuz, berua dago gogoratu. Bai, hortako. Behar da, utzi pixkat ostea. Pixka bat osten. Bai, guk inendu segidan, behar du behatu utzi pixkat platan, eta gero, hola, emaiten da. Beste platatxo bat horrekin ondo? Hola. A ber, gurina ondo eman dioten. Da. Ez dan pegatu, sorpresa. Jazta. Da. Oso ondo. Eta orain platera, honela. Bai, platera. Berritze hola egin. Honela. Hoi, hotza delaik, guti xau hotza delaik, iten da ixe xau. Hola. Tak. Hola. Eta orain, taka. Hola. Oso ondo. Gure xefaren azken ukitua. Osagaiekin masa egin. Labeko moldeari gurina ipini. Masa bi zatitan egin. Tartean krema ipini. Txuringoarekin igurtzi. Labean sartu. Txomin, dasatzeko presnago. Ea nola egin dugun. Koloria polita. Goxua da, ez? Oso goxuan, barruko kremak ematen dio bere, ez da lehor-lehorra, baina, oso ondo. Kafesne batekin, edo kafe olekin, Kafe hori. hartzeko prest. Prest. Eskerrik asko.